Kaixo! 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 Entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Kaixo entzunle, ongi etorri hau podcasteko saio berri honetara. Askatasuna Institutuko ikasleak gara eta gaurkan gurekin egon nahi izan duzue. Oso pozik gaude zuen arreta izateagatik. Gaurko saioan gure gizartean asko nabarmentzen den gai bati buruz hitz egingo dugu. Hasi baino lehen, Detrikitins taldeari eskerrak ematea gustatuko litzaiguke, haien abestia erabiltzeko baimena emateagatik. Jakingo duzuenez, Detrikitins taldea Nafarroko taldea da, eta herriz jotzen dabiltza. Aukeratutako abestiak oso ondo deskribatzen du taldean nabarmentzen den esentzia bizigarri hori. Gaurko saioan jorratuko dugun gaia esentzia berdin hori helarazten dit. Elkartasuna, askatasuna eta aniztasuna. Hobeto esan da, LGTB gaiari buruz hitz egingo dizuegu. Dakizuenez, gai oso eztabaidatua izan da. Azken bolada honetan, bai gure gizartean gertatuako egoeren ondorioz, bai azken urteetan egon diren pentsamendu aldaketen ondorioz. Jakina, jendeak gauzak aldatzeko aukera izan balu, gaur egungo gizartea desberdina izango litzateke. Izan ere, oraindik asko falta zaigu gizartea modu aurrera egin ahal izateko. Zurekin guztiz ados nago Iñaki. Kolektibo barruan dagoen jendea betidanik egoera gogorrak bizi izan dituzte. Zer egingo zenuke zuzarena izateagatik diskriminatuta sentituko bazina? Nik argi daukat, horrelako egoerek ez lukete existuko beharko. Baina oraindik ere gertatzen dira, eta horrek gure laguntza beharrezkoa bihurtzen du. Horregatik nire ustez denon artean gehiago egin beharko genuke kolektibo hau babesteko. Goazen beste egoera batean pentsatzera. Galdera bat egingo dizuet. Zer egingo zenukete kolektiboaren parte izango bazinate eta zuen familia edo lagunek zuen identitatea onartuko ez balute? Hori oso gogorra iruditzen zait. Halere laguntza bilatzea ezinbestekoa izango litzateke. Esate baterako inguru eroso batean babestea eta ongi sentitzen zaren jendearekin egotea. Lehen esan dizugun bezala, egoera ezberdin hauek oso eztabaidatuak dira. Goazen alde batera ustera, zer iruditzen zaizue podcastarekin aurrera egiten badugu? Goazen harira. Zein uste duzue izan zera Euskal Herriko lehenengo LGTB elkartea? Dakizuen orden Albina Stardust? Albina Stardust Eneko Garzia drag artista eta aktivista travestiak gorpuztutako pertsonaia da, LGTB kolektiboa defendatzen duena. Duela aste batzuk Albina Stardusten elkarrizketa bat entzun nuen Biba zuen saioan, non LGTB kolektiboaren lehenengo elkartearen inguruan hitz egiten zuen. 1978an sortu zela aipatzen zuen. Elkartearen izena EGAM izan zen, Euskal Herriko gehi askapenaren mugimendua. Elkarte honek ez zuen soilik gehien askapena defendatzen, baizik eta kolektiboko jende osoarena. Bai, Lu, arrazoia duzu. Elkarte hori sortu eta gero, beste elkarte asko sortu ziren kolektiboaren eskubideak aldarrikatzeko. Hala nola, Arrotu eta Katxalingorri. Arreta merezi duen informazioa den arren, gaur egun jendeak ez dio behar besteko garantzia ematen kolektiboaren historiari. Jakina, elkarrizketan Albinak esaten duen bezala Euskal Herriko LGTB historiaren informazioari buruz gehiago jagitea komenigarria izan daiteke. Horregatik, gai honen inguruko hitzaldiak ematen dira hainbat lekutan eta zenbait hirietan erakundeak ere ikus daitezke. Gaiari ikusgarritasuna emateko ezinbestekoak direnak. Izan ere, leku guztietan ezin dira iristen. Hobeto esan da, herrietan ez dira ohikoak honako hitzaldiak eta erakundeak aurkitzea. Arazo konpontzeko nahian hainbat kanpaina proposatu dira. Adibidez, ikusguneak, Gasteizko LGTBI+ behatokiak antolatutako sentsibilizazio kanpaina. Kanpaina hauen helburu nagusia kolektiboen inguruko informazioa herrietara zabaltzea da. Edonola ere, hezkuntza arloan ere gaia lantzea oso garrantzitsua da. Hezkuntzak funtsezko papera betetzen duelako gazteen formakuntzan, eta hasieratik egoera lantzen bada gauzak normalitate handiagoarekin hartuko dira. Bai, ara da, oraindik asko falta zaigu egoera hobetzeko. Gaur egun Euskal Herriko eskoletan ere homofobia kasuak ikusi ditut, eta lan handia dago egiteko aniztasuna benetan respetu ahal izateko.
Egia da, duela urte batzutako kasu bat ezagutzen dut. Ondarroan gertatutakoa. El Confidencial egunkarrian irakurri nuen. Ekain izeneko 16 urteko mutil transexualak jasandako burin esperientzia kontatzen du. Mutila hormona tratamenduaren esperan zegoen. Osasun sistema publikoan jaso nahi zuena, baina denbora aurrean zioan eta ez zioten tratamendurik ematen. Azkeneak egoeran gaindituta biziak kentzea erabaki zuen. Zegoera gogorra, horrelako kasuak betianik gertatu dira. Horrelakoak entzuten dituenean gorputza barrutik astitzen zait. Hala ere, gauzako bera egin dute, ezta? Zorionez, hormona tratamenduekin izandako arazoak pixkanaka konpontzen ari dira. Aurreko urtean Iruñeko LGTB kolektiboek 20 eskubide jasotzen zituen dokumentu bat argitaratu zuten, transexualen babesa bermatzeko helburuarekin. Dokumentu horrek hainbat eskakizun jasotzen zituen, horien artean transexualen eskubideak bermatzea eta hormona tratamendua sistema publiko barruan eskaintzea. Izugarrizko aldaketak dira, orain dela urte batzuk imagina ezina zen hormona tratamenduak sistema publikoan eskaintzea edo transexualen eskubideak legetan espresuki aipatzea. Pentsa, hemen ere ez da beti erraza izan, baina urratsak ematen ari gara. Batzuk moterako beste batzuk azkargo, baina aurrerantz goaz, baina modu bailan benetan uste alduzu gauzak hobetzera ari direla, edo oraindik bide luzea dago egiteko. Horixe da galdera, badirudi herrial batzuetan asko aurreratzen ari direla, baina beste batzuetan atzera egiten ari direla. Adibide hona izan daiteke Kenian gertatzen ari dena. Atzo Uranditan saioan ikusi nuen LGTB kolektiboaren parte izatea delitutzat hartzen dela. Are gehiago 24 urteko kartzela jaso dezakete. Oso gogorra da hori entzutea. Argi dago gure gizartearen ikuspegia aldatu behar dela. Idearen bat duzue gauzak bide hobeago batera bideratzeko? Nire ustez, errezena eskolan gai hau normaltasunez lantzen hastea izango litzateke. Adibidez, ikasleen eta irakasleen artean testu liburuetan hitzaldiren bat. Orain zuk esandakoa entzunda, gogoratzen naiz duela urte batzuk DBH-en nengoenean Maren izeneko liburu bat bidali zidatela irakurgai. Oso liburu ona iruditu zitzaidan, gai honen inguruan normaltasunez hitz egiten duelako. Benetan ideia ona iruditzen zait zelai. Ongi dago gazteen artean modu erraz batean gaia pixkanaka txertatzen joatea. Baleiteke gauzak guk uste dugun baino errazagoak izatea. Gure esfortzuarekin eta gogoz lan eginez gizartea pixkanaka aldatzea lortu dezakegula sinesten dut. Ados nago zurekin, zoritxarrez gaurkoz amaitu dugu. Proposamen bat izan ezkero, ez ahaztu entzuteko prest gaudela. Agur bero bat entzule. Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!